eskertzeko begiraleari induten lan guztia. Udaleku hauetan, pozik benetan, oso ongi pasa dugu udalekuetan. Azken urtea dugu udaleku hauetan, gordeko zaituzte gure bihotzean. Kriston urte zoragarriak izan dira, eskertu nahi ez begiralei oso ongi pasautela eta nazela aspertu, eta kriston plazera izan dela ezagutzea irakaslea hori. Agur! Oatzerako zarrena zazte, oroitzapenei begira, noiz abentura bukatu dugun, bidaiak badu segira, kana zutenik itzu zaitezte, biziko zaren kabira. Yalla,